Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu eta gaurko lehenengo protagonista prest. Egun aldatu dugu, baino beraiek ere lanean daude eta hementxe dugu prest Luistxo. Egunon, Luistxo. Bai, ostegunetik asteazkenera ekarri dugu, sustaturen tartea, Hori da. eta Twitcheko zuzeneko txiki hau ere bai. Bai, zer moduz, Luistxo? Bueno, zubi honetan, ez, gora eta bera puentin egiten, bezuek bezala, uste dut, Bai. eta beste asko bezala. Bueno, eta gaurkoan Durangoko azokarako prest, Luistxo? Bai, horri buruz hitz egitea tokatzen da, pentsatzen dut saio batean, baina goiotan ere seguratik jarriko ez direla begiak Durangon, ez, pandemiaren ondoren, bueno, igaz, numeros clausus batzuk eta gontzian oraindik, eta, bueno, irekita, eta, bueno, guk arreta jarri diogu, baita ere gauza bati erdi murriztuta egondana azkenengo aurreko bi urteetan, eta da kabia, ezatzen zaion atal digitala, ez da? Eta, bueno, hortze gauza dauden eta jaso dugu sustatun, eta, bueno, gaur daude, zenbait, bueno, alako 3 jardunaldi bezala antolatu dira kabiaren izenarekin. Bueno, Durangoko azokan egoten dira, gero, kontzertuen atala, eta beste alako alor paralelo batzu bezala, eta kabia da alor digitala, ez? Eta gaur goizean, azoka zabaltzearekin, eta ikasle eta irakasleen atalarekin, hezkuntzarako baliabide digital libreak izeneko jardunaldi bat antolatu da, eta uste dut oraintxe hasiko direla, zenbait... Martxan izango dira, bai. Bai, zenbait kontu. Azalpen bat, hezkuntzan ze software libreko eta beste erabateko ze baliabide libre erabili daitezkeen, sistema eragile libre bat, adibidez Donostiako Luberri institutuan erabiltzen dutena, Etxepare Lizioko ikaslek ere euren esperientzia azalduko dute, zer gehiago, pribatu zaduzuna ere bai, erabili beharrean Google batek eskaintzen dizkizun odei hoiek, beste aukera batzuk ere badaudela, teksareak azalduko du, ezagutza librea munduan, bueno, eta Wikipediaren aldetik ikusgela proiektua ere azalduko da, hau da, bideo batzuk eta hola ekoizten nahi dianak esplikatzeko nola diren zerak, bueno, ikasketa gaiak eta hola, alako bideo azalpen batzuk, hori Wikipediaren eskutik, eta horixe goizean. Eta arratsaldean, izango beste jardunaldi moduko bat, aurkezpen sorta bat izango da, hezkuntzarako azalpena baino gehiago nik uste dela produktu azalpen batzuk, jarri diote Euskal Plataformak eta sortzaile digitalak, eta hor aurkeztuko da magia proiektu bat, por lo visto, Iñigo Zardanek sortu zuen Frontoia delako proiektua, bideo laborategia dela Donostian Tabakaleran ezarrita dagoen zentro bat ikusentzunezkoak eta sortzen dituena hori ere azalduko da, memeka.eus barkatu dala. Memek sortzekoa, ez da? Hori da, memeak euskera sortzekoa, tresna, Baleafunk, izeneko proiektu bat, musika eta podcast libreak azaltzekoa, Gernika 2037, bombardaketaren mendeurrenera begira sortu den proiektu digital bat, urte batu falta zaio, bentetzeko ze hori, baina, bueno, material da biltzen hasi dira, eta Xabi Malbadi delako musikari batek aurkeztuko du bere inventua. Dala, triklatua. Trikitixa eta teklatu baten arteko hibridua. Bueno, hor, izen batzuk, tarteka, gonbidatu nahi badituzu irratira azaltzea bakoitzak berea, hortxe dago. Eta horien artean, permititzen badiazu, beste gauzatxo bat, aurkeztuko dana gaur arratsaldean, APA-I, Itanoa praktikatzeko aplikazioa. Bueno, zuen eskutik, Luistxo? Bai, garapenaren aldetik, kodesintasek, nola egunean behin eta beste aplikazio batzuk eta eginez, bueno, pues trebezia pitxin bat edo aitortu zaigu, eta, bueno, betorrezan proiektu hau, igaz kaleratu zan APA-I, oinatiko Itanoa praktikatzeko tresna bezala. Begira, Eta orain berriztuta dator, eta bi aukera daude, oinatikoak jarraitzen du, eta
euskara batuko itano agitu da, eta aukera berra goiago egin daitezke, ez dakit, ikaldia egin zan goiarrikoa, Bai. goiarriko hizkuntzekin, ez dakit, itano bat den, edo igual akaso herri araberako desberdin izan den baina izan ziteken aukera gehiago. Eta erakustera pasatuko gara, pantalla partekatuko dut, pentsa Twitchetik ikusteko, eta zuk ere, ariketak eginez ikasten da, horrela da modua, eta, bueno, oso maila basuan hasi gara, eta, bueno, ikusiko duzun bezala, bueno, simplea da oraingoz egingo duguna, Ados, mentxe, bueno, azterketarako edo prestatu bai, Lucio. nahi baduzu, anaitzez, bueno, bion artean ikustu dut asmatuko dugula. A ber. Hemen ikusten dituzu nola dauden, ariketa desberdinak, noan, joan aditzarekin izango da, ari naun, bueno, pues, gero nori nork, aditz kombinazio desberdinak, baina ni hasi naun mailan ireki dut aplikazioa, eta behar bada hori da nire maila ere bai, baina ikusi ezagun, eta, bueno, hor ezaugarriak alako introdukzioko lehenengo lekzioan dago. Hau da, ustez, bueno, jarraitu ezkero hola programakin eta 5 astetan egiten dira galdetegi guztiak, eta orduan emango diot ezaugarriak horri, eta badatozkigu galderak, espero dut, konexioak etzuela utxe egingo, bueno, hortxe dago, nik uste dut leheno 3 partida jokatu ditu dela, prestatzen, laugarren zenbakia agertzen zaiz, sakatuko diot laugorretan, atzerako kontua, aukeratu ikako aditza, dau, dan edo dun? Dun. Dun, noski. Aukeratu euskara batuko forma, nitxik, noak, noiak. Noak? Noak, nik uste dut hori dela. Bueno, ez digu esaten oraingoz, ari gara klikatzen, irratiko entzat, hori da. Twitchen ikusten ari gara, eta inor, aiz, ain edo aik. Hau, oso zaila, ez asko jakin. Eta inor? Aiz. Inor aiz. Anaiak arrebari, irekin alferrik diat, irekin alferrik duk, irekin alferrik dun. Anaiak arrebari izango da. Azkenekoa, irekin alferrik dun. Noski, horren beste badakigu, anaitzek eta diok, baina, haizu, ez dakienak ere ez dako alotxatu beharrik, ikasteko. Ez, hau ikasteko da. Ikasteko da, ez da? Nola esaten zaio, neska bati ikaitz egiteari. Toka, onaka, ala noka. Bueno, hau nik asmatuko du, noka egitea da, ba, al, elene, galdera bat formulatzen zaio, atok, ator edo aton, hau ere. Ez da oso zaila, elene edo beste mutil bat izan balitzere, ator mutil etxera, tokatuko da laster kantatzea, eta ator tokatzen da. Eta beste bat, lehenoaren antzun dugu antzekoa, aukeratu euskara batuko forma, nitinan, nitxunan, nitxinan. Nitinan. Hau zalantza aukiko nun, Bai, ni bustidurari gabekoa dela, eta lehenengoari sakatuko diot. Ados, nitinan. Aber, esaten digun. Aber nota, Luizio. Ez dakit nota ematen digun, oso ondo. Bueno. Emaitza guztiak zuzen ematen digut, da berriz jokatu, eta ez dakit beste urrengo sakatuko diot ikustegatik, berriz jokatu honekin, noragoazen, uste dut beste galdetegi bat, eta nor, bueno, jarraitzen dugu maila horretan. Antzeko maila batean, ez da? Bai, maila xe horretan, eta, bueno, geldituko dut irudia, itzuliko gara gu, eta holaxe, alako ariketa. Interesgarria, bai. Bai, eta, bueno, gainera, proiektua, badiar dugu elkartea da, ahotsak.eus jarri zuena, hau da, sortu zen, deba arroan sortu zen proiektu hau, euskalki, euskara zaharrak, bertako euskarak gordetzekoa, baina ez bakarrik arro horretakoa, baizik eta, bueno, ahotsak proiektu euskal herri guztikoa da. Eta orduan, oinatiko itanoarekin hasitako apai, bueno, pues, luzapen
logiko bat bezala edo garatu dute Euskara batukoa, eta nik uste dut aukera irekita egongo dala, guri lana etortzen bazaigu, beste formulazio batzuk gehitzeko eta, bueno, pues, azken batean, bueno, sistema simple bada, bueno, gero daude marrazkiak eta bideoak eta lako, audioak eta lako integrazio tresna batzuk ere baditu, baina, bueno, bere oinarria da batez ere era honetako zeakin, ikustea, saiatzea, erroreak baldien baituzu, berriro errepikatu, eta horrela aurrera egitea, 5 asteko alako programa pedagogiko moduko bat osatu dute, eta horixe da, APAI. Eta, Luistxo, askotan izaten da, ez? Mugikor guztietarako balio do aplikazioa, Android eta iOS-enetan ezatugu? Sustatun gaur publikatu da albistea, eta bertan daude loturak Android edo iPhone duzun, deskargatzeko bata edo bestea, baina bestela, elbide bat badago, apai.danajarraian.eus. Eta apa, esaten dugunean, da APPA. Da aupa eta app hitzaen arteko hitz-jokoa ditute, APA-I. Bueno, eta bestela Google Playera zoaz eta bilatzen duzu APA-I eta topatzen da eta instalatu daiteke. Doan da, noski ez dauka Euskararen sustapen asmo besterik ez dauka aplikazio honek, ez diru irabaztea. Bai, Luistxo. Eta, bueno, ez dakit zerbait aztu zaigun, beste albiste bat. Durangokin bukatzeko APA-iren sartu dugu, elkarrizketan gaur arratsaldeko aurkezpen horietako bat da, baina etzi, bihar beste gauza batzu da, baina etzi ere itzultzen da, hau da, abenduaren 9 ostiralean itzultzen da, kabiaren egitaraua Durangora, eta jokoen eguna izango da. Zabalduko dira areto batzuk game erauntxia elkartearekin jenteak euskarazko jokoak ezagutu ditzan, eta jokatu ere, bai, gaztetxoak eta hola animatzen badira. Aurkeztuko da Durangoko azokako bertako sormen beka bat irabazi zuen joko proiektu batek, Barraka izaneko joko bat, ez dakit gehiago, honi buruz, baina aurkeztuko da hori ostiral goizez, eta guardian game erauntxiak Euskal Bidejoko sortzaile batzuk aurkeztuko ditu, alako mainguru batean, eta arratsaldez rolariak taldeak rol jokoak euskaraz alako batzuk presentatuko ditu. Hau da, rol bideo jokotik aparte, bueno, pixkat alako erlazio filosofiko edo kontzeptual bat daukate, bideo jokoak eta rol munduan nola eta rolariak.eus beste talde bat hor da bilena, horien bitartez, hori ere ezagutzeko aukera. Begira. Hortxe, abenduaren 9an izango da hori guztia, esan dugun bezalaxe. Bai, zaleturen bat baldin badago jokoetara, egun hori aprobetxatu, Durangora bisiteiteko, al baldin baduzue edo planak baldin badituzue. Hori da, Durangoko azokarekin amaitu dugu, baino badago beste ekitaldi bat, ez da, Luistxo? Bai, beste gauza bat dago, bueno, egon zan, eta dago oraindik. Xare Euskarazko kultura digitalaren jardunaldiak, Donostian. Bueno, hau da, ekimen bat, erakundeen babesa dauka, kasu honetan Donostiako udala eta Eusko Jaurlaritza, eta talde enpresa, bueno, teknologiara eta Euskarara dedikatzen da enpresa bat, eragin izeneko enpresak antolatzen duen jardunaldi bada, jardunaldi zikliko batzuk, azkenengo 2 urteetan ere izan dira ala moduzkoak zagatik, pandemiagatik, baina, bueno, orain martxa osoan, eta da, Donostiako hainbat institututan, sare publikokoak eta beste batzuk, euskarazko adarretako ikaslei, 100 ikasle Donostian, azaltzea euskarazko teknologiaren inguruan eta kultura digitalaren inguruan goiz guztia aukitze dituzte zirkulatzen, hitzaldi bat, tailer batzuk, joko aretoan egunean behin partida batzuk egiten dira eta esplikatzen ditugu
gure enpresako pare bat langile juten dira eta esplikatzen ditugu beste joko batzuk ere bai, Wordle euskaraz dagoela, Berbaxerka euskaraz dagoela, eta gero partidatxo bat ere egiten dugunean behin. Eta hola, uste dut, 300 bat ikaslek zirkulatu zuten Ibaetako Unibertsitateko kampusean egin zen asteleneko jardunaldian, eta ostiralean berriz tokatzen da. Eta hau aurten gainera hitzartuta dago, uste dut 2 aste barru Gasteizen tokatuko dala, eta martxoan beste bi eguneko beste jardunaldi bat Barakaldon Bilbo handiari edo zertzeko. Pixkat, hiriburuetan, Barakaldo ez da hiriburua, baina pixkat hiriburuetara begira dago, baina, igual Zabalkunde pixkat ere mereziko luke, ze gauza mordoa ikuste dituzte ikasleek, hain naiz gitaraua errepasatzen. Adibidez, hitzaldien aldetik, ez da halako sermoiak baino gehiago, da pribatuzasuna sarean oso praktikoa, eta komenidan ikastea, eta baita ere, harremanak 2.0 izeneko hitzalditxo bat egoten da, kontaktuak eta unik uki eskero, edo nola jentea ezagutu eskero saretik, nola funtzionatu, nola kudeatu hori, ganola, zerrespetuz, eta arriskurik gabe, ere. Adibidez, horiek dira hitzaldiak. Jolas delako areto horretan, esan dizut, Berbaxerka, Wordle, egunean behin, esplikatu, jokatu pixkat, eta esan ere nola funtzionatzen duten, eta hor daudela, aukera horiek, jokatzekoak, eta gero, ikasareto bat edo ere antolatzen da, gela batzuetan, eta hor daude 3D inprimagailuekin gauzak egiteko aukera, Arduino eta robotika hori dela, automata txiki batzuk egin jalako programazio tresna batzuekin, meme ikastaro moduko bat, edo meme lantegi bat ere badago, ez dakit zehazki zer da, baina interesgarri izango da, eta interesatzen